Eguerdion. Kristau familia Arantzazuko amaren oinetan ospatu nahi duzuen guztioi ongi etorri beroa. Ongi etorri baita gurekin Segura Irratiaren bidez bat egiten duzuen guztioi. Oinarrizko errealitatea da familia gure bizitzarako. Ez derrigorrezkoa ordea. Jesusentzat ere oinarrizkoa zen bere familia, baina ez absolutua, beste balio guztien gainekoa. Pertsona bakoitzaren berezko duintasuna da eta balioa da oinarrian. Esaltzen ekiten nik nere aitaren etxean egon behar du nuela, esan zien Jesusek bere gurasoei. Hala ere, bere balio osoa aldatu ezina gordetzen du familiak Jesusentzat ere. Nazaretera jaitsi zen haiekin eta haien menpean jarraitu zuen. Festa giroan ospatu eta eskertu nahi dugu familia bizitzaren erregalo hori. Zutik jarri eta kanta dezagun. Oi Betlehem, etorri da zure garaia, oi Betlehem, ongi baitu distiratzen, zuganik Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesus jaio berriarengan eman zaizkigun aita jainkoaren bakea eta maitasuna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, jainkoa gizon eginda, familia batean jaio zen gure tarra egiteko. Belengo aingeruen kantuarekin bat egin dezagun, jainkoa gizon egin baizaigu. Aintza zeruetan Eserita. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Eta bakea lurrean, naren gogoko gizonei, ainaundita eder zaitugulako, gorazu bedenkatu. Gores pensuri auspezagun
eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, egiazko bizi eredua eman dikuzu familia santuagan. Egizu onbera izan ditzagula geure familietan ere, haiekin harreman eta maitasun berberak. Betiereko zoriona izan dezagun zeruetako zure etxean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Komentario jator bat egiten du jakinduri liburuak familiari buruz. Eta gurasoek aintzatzen eta ohoratzen ditu. Eta gizon helduarekin, maisuarekin, jakintsuarekin eta esperientziako gizakiarekin parekatzen du. Hala entzungo dugu Siraken liburutik. La piedad filial debe respeto, servicio y auxilio a los padres. Todo ello con lenguaje de amor. Escuchemos del libro Sirak. Siraken liburutik. Jaunak seme-alaben gainetik ohoratzen du aita eta amaren aginpidea ezartzen bere umeen gain. Aita ohoratzen duenak bere bekatuak ezabatzen ditu eta ama goresten duenak ondasunak bilatzen. Aita ohoratzen duenak osa izango du bere seme-alabengan eta otoitzegunean entzun egingo dio jaunak. Aita ohoratzen duena luzaro biziko da eta ama goresten duenak jaunari obedetzen dio. Eneseme, zaindu aita zahartzaroan eta ez eman nahigaberik biziden artean. Burua galtzen hasten bada ere, izan bakabera eta ez gutxietxi biziden bitartean.
aitari emandako laguntza ez da ahaztuko, bekatuen ordain izango duzu. Atxekabe galdian gogoan izango zaitu jaunak. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jaunaren beldur dabiltzana, zein zoriontsu diren denak. Jaunaren beldur dabiltzana, zein zoriontsu diren denak. Zorionekoa jaunari begirune diona, etaren bidetik dabilena. Zure lanaren fruituak biziko zara, eta zoriontsu izango, dena ongi zaizki joango. Jaunaren beldur dabiltzana, zein zoriontsu diren denak. Emazte amatxondo emankorraren antzeko, izango duzu eseto txokoan. Seme alabak hori bondo gazte enpareko, zure mai inguruan. Horra jaunari begiru dionaren zat, zer beden kazio. Jaunaren beldur dabiltzana, zein zoriontsu diren denak. Kristau elkartean, famili giroa sortzea da Eukaristiaren helburua. Gizarte osoa izan behar luken familiaren irudi eta eredu, esango die San Pablo Kolosarrei. La familia debería ser el modelo de una sociedad fraterna donde el auténtico amor allana los derechos personales y privilegios. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Zenideok, jantzi zaitezte bihotz errukitsuz, onberatasunez, apaltasunez, otzantasunez, pazientziaz, jainkoaren herri aukeratua, santua eta maitea zaretenez gero. Eramazue ondo elkar eta barkatu batak besteari, inork inoren aurka ezer balu. Jaunak barkatu zizuen bezala, barkatu zuek ere elkarri. Eta horien guztien gainetik izan maitasuna. Hori baita elkartasun betearen lokarria. Kristoren bakeak agindu beza zuen bihotzetan, bake horretara deituak zaretenez gero gorputz batean eta izan eskerroneko. Bizibedi oparo zuengan Kristoren hitza, irakatsi eta aholkatu jakinduria osoz. Kantatu jaunari bihotzez eta eskerronez salmoak, gorazarreak eta kantu inspiratuak. Edozer esaten naiz egiten duzuela, egizue dena Jesu Kristo jaunaren izenean, haren bidez jainko aitari eskerrak emanez.
jaunak esana. Boteretsuen intereskerien aurka, babesa eskaintzen dio bere Eliz elkarteari maitasunez arduratzen den Jainkoak. Erasoko gorren gurutzea eta ezin ulertua onartu beharko ditu Elizak zenbait biktima boteretsuen nagusikerietatik babesteko. Evangelioak erakusiko dizkigu egoera horietan egin beharko genituzken aukerak evangelioan. Zutik jarri behar dugu alelujaka Jesusi entzuteko arretaz. Kanta dezagun denok, aleluia. Kristoren bakeak agindu beza zuen bihotzetan. Oparo bizibedi zuengan Kristoren hitza. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitzazuni jauna. Magoek aldegitean, jaunaren aingerua agertu zitzaion Joseri esanez, jaiki zaitez, hartu aurra eta ama, eta zoaz iez Egiptora, eta egonan nik esan arte. Herodes aurra hil nahian ibiliko da eta. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama gauez, eta Egiptora joan zen eta han egon, Herodes hil zen arte. Horrela bete zen profetaren ahoz jaunak esandakoa, Egiptotik dei egin nion nire semeari. Herodes hil zenean, jaunaren aingerua agertu zitzaion ametxetan Joseri Egipton, esanez, jaiki zaitez, hartu aurra eta ama, eta zoaz Israelgo lurraldera, hilak dira eta aurrari bizia kendu nahirik zebiltzanak. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama, eta Israelgo lurraldera itzuli zen. Baina Herodesen ondoren, Judean haren seme Arkelao zegoela jakinik, beldur izan zen hara joateko. Eta ametxetan albiste harturik, Galileara jo zuten. Hara iritsi zenean, Nazaret deritzan herrian gelditu zen bizitzen, profetek esan zutena bete zedin. Nazaretarra deituko diote. Jaunak esana
Eskerrak zuri jauna, Alleluia, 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 Alleluia. Kristau senideok, egu berritako garai guztiz berezi honetan sartuta, jai eta igande sorta ospatzen ari gera. Festa guzti hauek misterio bat dute erdian. Jesus, jainko gizaki egina. Hauetako egun bakoitzak bere puntu berezia du misterio bera adierazteko. Gaurkoan, famili santuarena da. Maiz, pentsatu izan dugu, imitatu beharreko famili eredutzat hartzea. Baina behar badaga zabalago hartu beharko genuke. Jesus, harreman sare baten barruan jaio zen eta bizi. Jainkoa gizaki bihurtu da, gure izaera bere gain hartu du, bere ondorio guztiekin. Eta gizaki egiten gaituen gauzetako bat, da jaio, hazi eta pertsonak izan harreman sare baten barruan gertatzen dela. Gaurko evangelioak Jesusen familia egitura horrek bizi izan zituen gorabeherak kontatzen dizkigu. 2-3 puntu honen inguruan. Lehena, bizitzan eusten laguntzen diguten harreman sarea aitortzea eta eskertzea da. Gurasoekin, anai-arrebekin, senar eta emaztearekin, seme-alabekin, familiako beste pertsonekin, auzokideekin, lagunekin eta abarrekin bizi izan duguna gara eta izango gara. Beti ari gara pertsonak izaten ikasten. Eta hau giza harremanen erdian eta haiei esker beti. Eta aldi berean, gizatasunaren eraikileak ere ari gara izaten, edo ez. Gure harremanekin besteak pertsona gizatiarragoak izatea errazten edo zailtzen ari gara. Horregatik, Pablok bere lehenengo kristauaiei esandako hitzak egokiak dira guretzako ere. Hala esaten du, senideok, jantzi zaitezte bihotz errukitsuz, onberatasunez, apaltasunez, otzantasunez, pazientziaz eta horrela jarraitzen du. Eta guztien gainetik izan baitasuna. Hori baita elkartasun betearen lokarria. Baina ez da hurbileko gizon emakumekin bakarrik gertatzen gure historia hau. Gizarte baten barruan jaioa gara eta bertan bizi. Eta gizarte mailako gertaerek ere bere eragine dute gure bizitzan. Ez da berdin bake giroko gizartean bizi, ala gerra giroan jaio eta bizitzea. Jesus eta bere gurasoak etorkinak izan ziren. Gizarte korapilatsu baten erdian. Ze gauza, gaur bertan ere leku berean antzeko gauza gertatzen ari dira. Beraz,
Paulok esandakoa gizarte mailara ere eraman dezakegu. Bakea, justizia, askatasuna, ez dira arrotzak Jainkoaren asmoetan. Festa honek eskaintzen digun bigarren gauza zera da. Jainkoak Jesusengan baldintza hau bere gain hartzen duela. Eta beraz, gure arteko harremanetan egiten dela presente bera. Ez bakarrik harreman horietan gu gara eta egiten ari gara, ez. Jainkoa bera egiten da presente harreman horien erdian. Horregatik, gure familia harremanetan, adiskideen artekoan, auzo harremanetan, eta abarretan, Jainkoaren presentziaren bitarteko izan gaitezke. Gure harremanetan ere gorpuztean bai da bere presentzia, bere erreinua. Askotan iruditzen zaigu, Jainkoaren presentzia alor berezietan izaten dela. Otoitzean, espiritualitatea, Jainkoa hitz egiten dugunean, hemen elizkizunetan, eta horietan bakarrik. Baina bere presentzia batez ere besteekin ditugun harremanak izateko moduan gertatzen da. Maite ditugunekin eta maite ez ditugunekin kristalizatzen da bere presentzia gure bizitzan eta munduko bizitzan. Hor gorpuzten da bere presentzia. Jainkoa gurekin ematen da. Eta hau maila guztietan, pertsona bakoitzearengan, bere inguruan eta baita gizarte mailan ere. Eta bukatzeko, gure edozen mailako harremanetan guztia Jainkoaren begiekin begiratu ahal izatea. Jainkoak nola begiratzen gaitu, nola begiratzen ditu gure ingurukoak, nola begiratzen du mundua eta mundutarrak. Pablo horrekin jarraituz, hala bukatzen du. Kristoren bakea izan bedizuen artean. Eguberriko berriak gure bizitza osoa ukitzen du. Eta bertan egiten ditugun harremanak ere ikutzen ditu. Garai egokia da harreman hauek begiratzeko, aztertzeko, eskertzeko eta zaintzeko. Egin dezagun gure sinismenaren aitortza. Sinisten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerrulurren egilea. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten du.
Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesusengan jainkoaren ontasuna eta gizakiarekiko maitasuna agertu zaizkigu. Horregatik, otoitz egin dezakegu konfiantza oso-osoz. Erantzun dezagun kantuz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Gizon emakume bakoitzaren alde, haur, gazte, zahar guztien alde. Denok geure bizitzan aurki dezagun jainkoaren maitasun gozoa. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure familien alde. Gizarte honen arazoak direla eta familia osatu ezinez gabiltzan guztion alde. Distantzi guztiak gainditzen dituen maitasuna gure artean nagusitu dadin. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko eta herri bakoitzeko familia handiaren alde. Elkarren anaiarreba bezala joka dezagun. Jainkoaren seme-alaba garenez, gorrotuak eta gerrak gainditu ditzagun bihotz honez. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, eguberri jaiok lagun diezakuten jainkoaren maitasunarekiko jarrera irekian bizitzen, gure bihotzetan urkoei tokia eginez. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure jainko eta aita, maitasunaren eta biziaren iturburua, entzun gure eskariak eta berri gaitzatzu zure presentziaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure iluntasunak zeuk dituzu argitu, zeure pertsonak ditu gureak lehen argitu. Geure bizitzen bizi, zeu zara egokitu, zeure etorrerak du gure poza gainditu.
Jainkoaren islada zeure argitan gara. Geure norabideta lagun zaitugu jada. Aita guretzat duen maitasun besarkada. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren opari hau jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Bakezko opari hau zuri eskaintzean, jauna, apal-apal eskatzen dizugu. Jainkoaren ama Birjinaren eta Jose Santuaren otoitzari esker, gure familiak bizi daitezela sendo, zure adiskidetasunean eta bakean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunak aldauzkagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Ai, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bidez agertu zaigu egun honetan, gu eraberritzen gaituen hartu eman miragarriaren misterioa. Zure hitzak gure auleria bere gain hartu du, eta gure izate hilkorra betiko ospera jaso. Horrela, batasun miragarri baten bidez, guri ere betiereko izatea ematen digu. Horregatik, aingeru eta taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guzien jainko jauna, zenurlurrak beterik dauzka zure diztina. Osana zenuko jenena, bedeikatua jaunaren izenean datorrena. Osana zenuko jenena. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez.
hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zera zuk berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Gaur hemen bildurik, Maria Virginak munduari salbatzailea ekarri zioneko garai santu hauek ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin. Haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarela, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezaran lurrean ere, epai guzu gaur, egun horretako ogia, barkatu gure zorra
gaitzazu ziren taldian erortzen, baina atera gaitzazu Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zer horrek esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea. Eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. errukin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotxa, jainkoa gurekin. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiotara deituak. Jauna, ni ez naiz. Maitasuna non, han jainkoa, kanta dezagun denok. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Munduko sinismenik handiena banu ere, maitasunik ez badut ez naiz ezer. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Ondasunak behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe dena alfer alferri. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa.
Haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz pozen, baizik egian du bere poza, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna nun anjaikoa, maita dezagun lagun urkoa. Maitasuna ez da behin ere hil zen, profezitu baina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, ta jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna nun anjaikoa, maita dezagun lagun urkoa. Egin dezagun otoitz. Aita guztizon bera, sakramentu honen bidez indar berretu gaituzunok, bizi gaitezela familia santuaren antzera, lur honetako nekeen ondoren, berarekin batean betiko zoriona irits dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Geure borondate eta ahalegin onak indartzen dituen iturria Eukaristia da. Eukaristiako ogiak, Kristoren gorputz elkarrekin jandugunok, gure anai arrebekin elkartzeko bidean jarri behar gaitu. Kristo bera izango dugu adore eta gogo indartzaile. Beste bat arte, nahi duzuen arte, jarrai egu berriaren poza gozatzen. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte